Pekatari. Tarte izarra da, guretzako, entzulientzako bai. Bagatoz gure Aitor Pekatari tartera. Tarte honetan bagitzu moduen elkarrizketak eta egiten duz, ekartzen du jente interesgarri ingurukue, ezagune. Eta gaurkue neule proiektue dakargu, así que bueno, baitane, zu esku izten dute elkarrizketia. Bai. Gaurkoen nona abadetxiko konfesionario honetara, etorriako leire jartzagoena, bere ama gasatera, Mila Prago basatera, eule proiektue aurrera eramaten dauena, ez da? Eta gaur egun eulek Instagramen ize 6.500 jarraitzaile dekoz, eta proiektu potentie da Euskal Herri mailan ikuste, eta horretarako ekarri dugu gaur leire. Pizkat, horretan be, usteot ezagutzen dugule, baina gehiago ezagutzeko. Orduen, hola leire, zeran zabiz? Arratzen deon. Ez da gile entzuten dan edo ez? Bestela arrekale joztukutzuko mikrofonu, Bai, igual hobeto. Bai, tranquilo, bota bari dana. Bai. Vale. Ipini gustora mikrofonue, leire. Bai, listo, ondo. Da beste bai azteko, ondo torri leire, gure Aitor Pekatari tartera, gure Laixi Errateko konfesionari honetara, abadetxetik zuzenien, dana gabiz ipintzen noen, kaskue, mikrofonue. Kito zue, ja. Dana prest. Eta prest gauz. Orduen, esan dugu moduen eule, Mila Brabok eta Leire jartzaunak aurrera ematen da bien proiektu bat da, eta horretarako karri dugu leire, pixkat eulei buruz gehiago jakiteko, eta horregaz hasiko gara pixkat. Zer da eule leire? Zelan sortu zen? Segaitik sortu zen? Ze helburuga sortu zen? Bueno, eule da pixkat ama eta alaga baten arteko proiektu bat, ez? Holan definitzen dugu hasieratik. Aunque gisa, hasieran eule sortu zen, betidanik nire amak kakorratzakin eta puntuakin iten zabezan lan pila bat, eta horrei nolabait etxetik kanpo, publiko batera salto egiteko aitzakia moduen, ez? Hasieran amantzako sortu gendun proiektu bazan, amak bere lanak saldu alizeteko, eta hori, etxeko danok egiten gainun pixkat bere gestio laguntza hori, ez? Saltzeko, sare soziala gaur egun, eta guzti hori. Eta gero ni, inbidiakin pixkat, azkenen ni Instagramen hainbeste demora pasa, eta edo asoketan, edo saltzen, eta bideratzen, pixkat esan, nik behen nahi dutenen sozatein, ez? Eta orduan, lehendik bai artisauntza munduan niblina zen ez eta hori da. Ideiaren bat edo eukina ben, eta esan, behitu adibidez poltzakin sartuan asamakin batera. Eta orduan basi ginen biok batera ja eule aurrera eruten. Eta hoixe da, pixkat kakorratza, makrame, zuntz naturalak, eta hortik bideratzen dugun ama eta laban arteko proiektu bat. Hori da, zinen pixkat artisau munduen amalur proiektu bagaz, ez da, okerrezpan hau? Eta gero pasu zinen, ja, eulera amagazotera. Hori da, amalur produktuak hasi gendun Ainoa Gangoitiak eta nik. Eta, gitzesan, super gustora ibili ginen, baina gero tesi bat hasi nahan, ni biologan az berez izetez. Eta tesi doktoral bat hasi nahan unibertsitatean, eta esaten tesi batek emongoztan lan guztirako ezin got jarraitu nik artisautzan. Orduen pixkat amalur produktuak itxi naben, sortzaien moduan, eta Ainoa bakarrik jarraitu dago bide horretan. Baina, ia esan, gero enbidia izan zen aitzakia, ze ni tesiakin hasi nintzen nik ezin dut sortzaile moduan salmentara bideratu, eta baiten ni denbora librean sortutakoak, beste sortzaile batzukin trukeak bideratu, eta lako historiak. Baina saltzera ez. Baina, gero, azkenean, behin sortzaile izen bazara, beti tiretzen dutzu horrek, ez? Ari horrek edo, eta orduan hola biratu gendun, amak jarrita hori, aitzaki hori, hortik ies egin, ez? Hori da. Ize bolite gainera amagaz batera. Hori da. Gainera proiektu ez, familian sortuteko proiektu bat izan da, motitxe ez, plus hori. Gainera berez familian be, esan da, sortzaile gehiago deko, zuez ez da, inautor da, bilbe bai. Hori da. Inauteko bai bere zera deko, eta izan eulen, ilustrazio danak eta dana inautek eruten dauz, aitak iten dozkuz botoiak, seioak bere eulekoak aitak iten dauz, orduan. Eta lierrek egiten dozku informatikoa danez. Beti diko zu, Lierrek egiten dozku gure pagina, interneteko pagina lierrek. Ogan, familia. Hori da. Hori izan pixkatu horrengoko galdera, ber. Zer dan saltzen dozuena, eta gero zelan saltzen dozuen, ez? Izan web horri deko guakarrik informaziorako gaur egun. Ze, ezin dugu salmenta bat bideratu web horri batetik egia esan.
Orduen saltzen dugu, momentu honetan kakorratz lanak egiten dugu, pare bat hilabete hartzen dugu estok handi bat sortzeko, eta gero juten gara Euskal Herriko artixaba soka ezberdinetara, eta hor jartzen dugu salmentan. Eta gero saltzen ez dana, sartzen dugu online bidez egindako azoka baten. Eta adiez poltzen kasuan enkargu zerrenda bat dugu, itxarote zerrenda bat, eta horti juten gara egiten eta bidaltzen jendeari. Hori da. Atzo salde zainuen, o aste artian saldu gandu. Bai. Zelan joan dide. Parkatu, bai. Zelan joan dide. Oso ondo. Bai, egiz esan pilo bat enkargu sartu didakuz, eta gogo lana... beste urte erdirako, oso ondoz. Nipe gure batzu galdetu lehire, jaka aipatuzun internet bidez egin duzula salmentak, eta gero asoketan eta bepartatzen duzuela. Ez da egiten, txuliek, interesa badekie eulen produkturen bat erosti edo, begiratzi edo, zelan behitu aldabe, internet bidez, ez da egiten, asokari deko zuen ikusitik emetik eta aurrera. Gehien bat, gure lanak ikusteko eta Instagrama erabiltzen dugu. Egia esan Instagramen gara eguneko ordu deixente pasatzen dugu Instagramen atzien, eta hor ikusi aldugu lan guztiak. Gero, erosteko, urrengo azoka horri ikusten dugu martxo inguruan izango dela. Azkenen kakorratz lanak die gehien bat azoketara bideratzen dugu zenak, eta denbora asko bier da horren ekoizpenean. Orduen hartzen dugu pare bat hilabete ekoizpen prozesurako, eta gero pare bat hilabete barru juten gara azoka batera. Eta ikusten dugu martxo inguruan etorriko dela. Vale, martxuen, lekurik edo bakigu, entzulintzako, nino ez dakigu. Dauko pixka susmoa, baina momentuz ez dakigu ez. Vale, horri txiku, ofizialekin dan arte, eta Instagramen gure bozueko tilo apur bat, zu egin dozuena, zelan da zuen Instagrama edo? Eda, eule, baina eule ipinitea gero. Vale, entzulintzako informazioa, nizte de Instagramen, así que... Eta inga bizpizkat komentetan Instagrama dauela, bertan Instagramien ikusten da zer egiten dozuen, baina atzien dauen lana adibidez ez da ikusten, ez da? Zenbat denbora, zelako materialak, nun lortu materialak, hori dana pixkat azalduko zeinke? Bai, batzien dauen lana ez da ikusten, eta etxo Instagramen emoten dago dana oso polita dala. Eta harin egiten dala, emoten dago, ez da? Harin egiten dala, eta dana urtetan dala lehengoan, dana dala maravillosoa, baina ez, azkenan materiala lortzen, erosten, dendako jendeakin hitz egiten, komertzialekin, ez da, horrek bakarrik ja lan ordu esente hartzen dauz. Baina egia esan ordu gehien sare sozialak tragatzen dabe. Baina egia esan gaur egun sortzaile asko dakogun aurrez, gure lehioa edo sare sozialak di orduen oso ondo landu erdienak eta denbora asko eskaini behar dakin gauza bada. Baina, sare sozialak denbora asko eskatzen dabe, bai. Bai, ez da, argazkiak argazkiak edita, zelan ipini, hau negaz ondo beratzen da, ez? Bai, eta argazkian zure etxe barruen, eta zen duz, etxe barruen egingo gutita, baina gero igual neozu kanpoan, orduen kanpora jumbizara, baina orduen topa duzu norbait argazkiak eta kutuzena, orduen da pixka. Modelo lanak ben bidie. Bai, hori da. Eguraldiak belagundu bida. Bai, gauza asko. Bai, eta zure ustez, sortzaile arteko ekimenak importantiek die, inbidie, segaitik inbidie. Bai, ni ustez sortzaile arteko ekimenak superimportantea die, azkenien ahalduntzeko prozesu baten, bai emakume moduen eta bai emakume sortzaile moduen bai, nik uste taldean ibiltzek beti indartzen dagoela. Orduen, bakarrik luko zara igual X punturaino, baina taldean elkartzen magara X hori gaindituko duzu eta jarraituko duzu aurrera, ez? Eta bai, badibidez dinagu Euskal Herriko emakume kolektiboko parte lan talde motoreko parte naz, eta egia esan dinagun hasi nintzenetik, sentitzen dut olako alduntze prozesu bat, eta egia esan taldean ibiltzeak aberastu egiten dau. Eta gero, aiez eulen kasuan, ikusi egun sare sozialetan indarra daukogula, ez? Baina edo gara bilitresna moduen, beste sortzaile batzuk erakusteko, laguntzeko igual beste sortzaile batzuk. Azkenean, zuri kostatzen ez datun laguntza bat, igual beste batentzat handia izan alda, ez? Eta nik uste dut elkarlan horrek beti laguntzen dagoela mundu guztiari eta gauza askotan. Hori eta aipatu duzu dinagu, eta zer da dinagu? Bai, dinagu da Euskal Herriko emakume sortzaileen kolektiboa. Eta da pixkat onino garatuari dauen, garatu dau, baina pixkat martxan jartzen gabizen proiektu bat, eta da pixkat Euskal Herriko emakume sortzaileok saretzeko, alduntzeko eta guztiok batera bide bat iteko eremu bat edo, ez? Lehen aipatu duten gaur egun oso individualizatua den bide bat, kolektiboan eiteko nolabaiteko aitzakia bat edo, ez? Eta gaur egun dinagun dakon ekintza potentena noma gaitun azoka da, dala Euskal Herriko
herri ezberdinak eta provintzia ezberdinak zapaldu nahi dauzen azoka ibiltari bat, eta daukogun helburua da, azkenean, azokak ez izatea beti, lekuan lekuko sortzaileak bakarrik, oso garrantzitsua dela bai, baina aldi berien, ahi ez egiten badugu, noma gaitun Gernikan engandu moduen, Gernikan ongo da, Hondarribiko emakume sortzaile bat, edo Iruñako bat, edo holan ez, pixkat, Euskal Herriko aberastasun hori erakutsiko dagoen azoka bat izango dela. Eta hori indartzen, eta bide horretan. Eta, aurten bebai badaukogu asmo batzuk, eta badaukogu pixkat plana badaukogu, itea pixkat gero baskide, eta lako kontu batzuk, baina hori nino pixkat berde dago, eta nino ezin dut gauza asko aurreatu ez dago gu besta, baina noma gaitun badabil martxan, eta oso posi gainera. Bueno, informazio edeko gunien, barriro torti egure bozuleire, ati zabali deko zuz, eta karriko informazio barrizia guretzako, eta entzulitxako. Albuen bizizara, eta zuk esan da torri, eta jazta. Ati ezabaldu, eta epini mikrofona aurrien, da listo. Ostu regaleri beste mikrofona, eta ez da bentzuten jaue. Ez zio derroa, baina entzun. Ni galdera bat, ekoto. Arritu nahu, bueno, ez nahan ezagutzen proiektu, ikusi zen dut, abendu oso izen garela, eulen sosketatzen, baina tokak egiten, horren sorpresa izen dalde batetik. Baina, gehien arritu nahu izan da, sare sozialetan, deko zuen tiroie, ez dakit konparatzen, baina 7.500 jarraitzaile Euskal artisau kontu batentzako asko iruditzen jata. Ez dakiz, beste batekin konparatzen baina nik hor uste dut, badeko zuela punto potentat. Ikusten da lan badauela, ez? Denbora sartu izen duzula horretan. Baina, guztadeko, bueno, ez dakit, ze garapen ikusi duzuzuk askunde horretan. Asiareatik ona, ia zelan, edo ze puntu ikusi duzuzuk izen dela, hori jarraitzaile masa hori metatzeko klabi edo. Izan ez dakit, zein dan klabe importantiena ez dakit zein dan, ze egoten di momentu batzuk, de hecho, de repente etortzatu zela egon jarraitzaile eta esan duzela, ez dakit ze pasau da namen, ze bi honetan ez dut publikazioiken eta zer pasau da bide honetan ez, baina ez dakit. Nik uste beste batzukin saretzeak, egiten dagoela asko, gero egunerokotasuna erakusti ez dela proiektu bat beste barik pertsona badagoela atzien, pertsona horren nahiz talotxa motzen dozkuna askotan aurpegia amati eta erakusti ezu lanien zauzela, ez dakit gauza horrek, baina azkenean ez da inoz jakiten, dauz momentu bat, igual keston dedikazio egiten dutzezula eta ez daukuzula exitorik eta bestatzen ez duzula egiten ezer eta repente, pum, egiten dagoela. Nik uste dut, laizia erratean atara hostien, amarmila ararte eduko zariela bintzen. Bizerko roka amarmila, eta amarmila altzen baga beste kamiseta bat opa. Zagaiti de repente mila jarraitza, laizia erratean Karo. A ver, onda. Gehimatoria esan duzuna. Jarraitzaile pizka bebai ekarri guri, bebai, bueltan. Gehimatoria betiko ez, konstanti izeti eta lanin egoti ez. Azkenean sare sozialak eskatzen dabena da, dedikazio, eguneroko dedikazio bat, eta batzutan igual, dependentzia da bai, handia. Baina igual hori, batzutan ez dago zure zer, eta lan dabe publiketako behar hori, badakoz bere parte ilun pila bat badekoz, baina hori da, pixkat konstantzia bat, danetik, pixkat modan dagoena, iesoin reelsak badauz modan, reels pare batin, modan badauz... Ezin horren goia TikTok, hori da, igual, nok dakit. Edo WordPress bat, Eta horrela zatuta du pixkat behi urrengoko galdera, eta gure azken galderan aurretik. Pixkat, etorkizunari begire, zer ikusten dozu eulen, zer imaginetan dozu, zer espero dozu proiektu moduen? Izan ez dakizen matirango dagoen eulek. Gero daukogun problema gaur egun autonomo izan da daukoguzen arazo guztiak, eta egia esan, emoten dago lan piloa dekogula, eta kristonezitaza, baina ia maia erago bebai nahiko estu heltzen gara. Eta ez daki guzen batera arte aguantako dagoen historia honek, ez? Momentu honetan egia esan irakaskuntzako masterra ateratzen dabil. Orduen gero, ikusten irakaskuntza masterrak eta irakaskuntzak balio dauela, igual
bigarren plano baten gelituko da, edo igual ikusten badugu honek balio dagoela eta honekin goizla tope eta superondo funtzionatzen dagoela igual jarretiko honekin. Bai, ia esan hori, momentuz dauko oin dekogun erritmoakin jarraitzeko asmoa, pixkat aurten behintzat. Eta gero etorri behar dana. Bai, ez da. Bai, La vida de para. Bai, eskakintasun bada etengabe, baina bai. Bueno, baldu gara bai, amaierara, ez da? Bai, bueno, Leire, beste barik, egunen baten ez dakit, asokaren bat badeko zue inguruen edo, Laixa irratiz jebe, zu hona ekarri zeitego moduen, zupe erabilizenke bosgore jo moduen, gure entzulio seguro goizla gogoz, entzuteko ian undauen azokaren bat eulen produktuen nun ikusi alduaz, Instagrametik aparte zuzenien, da beste barik Leire, ez, nun gauz? Ni banoie, nun gauz, gure inate burue. Maitane, edo irati, edo rekal, aurrera. Bakigu hau, Laixiar irratieko bulego hau dela, konfesionario bat, ezta? Eta honak arren dugun elkarrizketatua. Danek, elkarrizketa amaieran, pekatu bat aitortzen dabe, ezta? Orden gaur eulerituko jako, lehinerituko jako. Hori da, hau berez da Laixiar irratiko sedie, baina lehen izen zan, konfesionari zue abadiena. Hori da. Hemen deku, hemen zuluen, hormako zuluen. Así que bueno, Leire beste barik, aipatu lan edo aipatu ezinan pekatu bat, entzulentzako. Jo, bai, izan, ez dakit, holan bote prontuen, igual... Kotoiaz da organikoa. Ez, kaso horretan kaso horretan bai. Baina, izan, igual egun bat itxite eta pixkat hausen hartute, etorri baten besteren bat, ez dakit. Jo, ez dakit, ni izan beti izan oso formala, bakizu izan laun eska pixkat. Ja. Bai, izan. Gano formala eskaren arte. Eta hoxe, gano formala eskaren batera arte, bai, izan alda, ez dakit. Gano jungak kimoakiko dalekuetara, Bai, adiez, zerainen motaran juerga bat behin, eta goratzena, moskortu nintzela patxarranakin, indecentemente egon arte, eta pasana bela gaba botaka bat bestinatzien, herriko plazan, eta zerain goratzen dutela horrekin, eta gero de hecho baten batek etxera nuinola, eta bere hoien botaka inabela. Ostras! Bai, hoxe, gratuko da. Beste bat obio igual da pekaturik obienetariko urten jakune... Bai, ondo. Bai, eta parte horren egiten zen gainera, botaka inabela, koltxoneta baten, danok egon ginelako, dalekutako begirali izin ginelako, eta ina koltxoneta baten, da hurrengo guni jai nintzen, eta botaka garbi jute zeuen, eta... bitu! Delu jo! Botaka izin unatxo gabazko, gani? Bai, hori da. Si ez dago. Bai, hoiz izin zani errea, zinua, bai, ez diko torren rekuerduenik. Baskarrik asko. Baskarrik asko Leire. Hori da, eskerrik asko Leire, pekatu beretan guztiaku, eta elkarrezketi bai, entzuli gukina aukeri gozatzeko eulen proiektu esetan datzan, zelan saretzen dizan eta zelan jendaren bierra, jakitiko apurtxo bat. Así que beste barik eskerrik asko Leire. Jarraituko aurrera, gure Laixi hartzenen bigarren denboraldiko 15. saioegaz, musika apur bat entzun da, laster gatoz.